Juan. San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik. Senide maiteo, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak, Jainkoaren seme alaba izena baita daramagu, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteo, orain Jainkoaren seme alaba gara. Gero izango garena oraindik ez da agertu. Badakigu Kristoa agertuko denean, bere haren antzeko izango garela. Den bezalakoa ikusiko baitugu. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdi aldea zen, eta ilundu egin zuen lurbira osoan hirurak arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdi-zerdi urratu zen. Jesusen deiala handiz esan zuen, aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik azken arnasa zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana, gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraitzirik, izara batean bildu eta arkeltzean zulaturiko eta lehen inore hortzi gabeko hilobian ipini zuen. Jaunak esana. Egu berri giroan tokatu zaigu azken agurra egitea, amona gure ziregeari. Egu berri giroak duen, esan nahi sakun guztiarekin. Aldi batetik, esan gezake, beti egu berri giroak familia elkartasuna dakarkigu gogora. Eta horregatik, maite ditugunak hiltzea gogorra da, tristea da, bestabetik ere fede aldetik egu berri giroak batez ere jangoikoaren maitasuna eta gertutasuna sentiarazi nahi digu. Eta zentzu horretan batez ere itxaropena sentiarazi nahi digu. Gaurko edo oain ospatzen ari geran, egun hauetan ospatzen ari geran gara inorik. Bi gauza horiek kontutan izan da gaurkoa gainera, esango dute egun berritan ospatzen dugu bigarren jailurrik handiena dugula. Errege eguna, jaunaren egarpena, epifania ospatzen ari geran egun handi hori, eta egun handi horrek adierazten digu Jainkoaren salvamena herri guztientzako, pertsona guztientzako dela. Jainkoa gutako bakoitzarengatik etorri dela mundu honetara. Ideia hori evangeliotan den baino gehiagotan agertzen zaigu. Jesusek hoxe adierazten izan digu, jangoikoaren
pertsona dela. Hau da, ez gaituela maite talde bezala, bai, leitzar guztiak, zetanak maite zaitu ez, bakoitza, pertsona bakoitza, hartzailenak, ardi bakoitza, bereizten duen bezala, eta maite duen bezala, ala maite gaitu gure jakoikoak, pertsonak. Zagatik, hartzaileari aski da, ardi bakarra eskapatzea haren bila joateko. Eta jainkoa alabakutako bakoitza ezagutzen eta maitatzen gaitu. Eta egun berrietan oso bereziki agertzen zaigu errealitate hori. Agertzen zaigu Jesus haurtxo txiki jaio berri bat. Guk uler dezagun jainkoak erakutsi nahi digula bere maitasuna. Eta guregan sorrarazi nahi duela maitasun hori, baita ere. Haurtxiki berri jaio berri bat erusita, ez baitegu handitasuna edo ikara holakorik ez dugu ikusten edo sumatzen. Baizik eta gertutasuna, maitasuna besterik ez. Eta hori da batez ere jangoikoak nahi duena. Horregatik, heriotza beti gogorra izan da ere, eta heriotzak beti gorpatzen dituen ere, nahi du Jesusek ez dezagula aztu errealitate hori. Berak maite gaituela, eta heriotzaren ondoren ere gure esperoan dugula. Pentsatu behar dugu gure bizitza ez dela zentzurik gabeko kasualitate huts bat. Ez gaudela mundu honetan besterik gabe, inongo zentzurik gabe. Baizik eta mundu honetan baldin bagaude, jangoiko on batek mundu hori egin duelako da. Gutxire, gogorazten digu Jesusen jaiotzak. Gure mundua ez dela kasualitate huts bat, inon esan duenik ez duena. Baizik eta jangoiko on batek egin duela, eta jangoiko on hori etorri da mundura bere salvamena, bere mezua guri eraraztera. Eta horrek eman behar digu, alako txalopena, alako gara, eta oso bereziki bizitzen ari geran egin hauetan. Horrela gure senidea, despeditzen ari geran hauetan batez ere itxalopenarekin egin behar dugu. Berari ere eskerrak emanez, bere bizitzan egindako lan guztien eskerrona, guzti hori beti bihotzeak gordetzea altxora hori bat. Dauzkagu oroimenak, eukiditugu bizipenak, hoienak bihotzeak gordetzea gauza erabara. Gure hildakoek erakutsi digutena, haiekin bizitu duguna. Bestaldetik ere, familiari lagunduz eta jangoikoari esanetan bezala bere alde errebutuz elkartu gara gaurko egun honetan hemen. Eskatzen dugu da gure hartzain onari, Belenen jaiogan Jesus haurtxoari, agona gure senidea goiko zeruan bezala. Han izan bezala atsedena, zoriontasuna eta handik gure alde egiten segi bezala.
batez. Begi honez, begira jauna, zure elizaren doai hauei. Gero dira ez dizu urre dutzen sultanenari eskaintzen, baizik Jesu gure jauna, upari egin eta janari ematen zaiguna, errege bizi baita gizaldi eta gizaldan. Amen. Jauna, zuek
eskaintzen dizkizun guztiei eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu daituzulako, eta apalik eskatzen duzugu Kristo lortuzodolak atzertugunok Espiritu Santuak bati izan. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zeuden izan. Eramazun baitasun osoa, Francisco eta Zuzkarekin, Florentzio Gregozerarekin, eta lezkezon dituzekin batean. Gogoan izan jauna izkietetxarepenean, joan den Eusebidea, Ramoni eta Begitako guziak, ametzazu zeu eta aurpegiaren argita. Erruk izakizkigu arren, guzti horretik kolezkitzari txeden zaun, angoikoaren Maria Rojoarekin. Arentzuna, Jose Santuarekin, apostol Gustavorekin, San Miguelekin, eta gizak guzti edo zure izan diren Santuerekin. Haizin batean kolezkitza, Jesucristo zure zenearen bitartez.
zuzkiolaren betieko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Honen ez esan, baino itula dugu bezala, datorren egan